Taulekin jarraituz, gaurko bideoan tauletako ereigeta automatikoak eta bertatik diagramak nolatera azalduko dugu. Lehenik eta behin azpimarratu nahiko nuke taulekin lana egiteko LibreOffice Calc erabiltza dela egokia. Baina LibreOffice Writerrek ere aukera batzu badituenez, azaldu egingo ditut. Baina ni beti ere gomendatzen dizuet taulekin lana egin behar badugu LibreOffice Calc erabiltza. Hasteko, lehenik eta behin, nik jada datuak dituen taula bat sortua dut, eta taula honetan eraiketa automatikoak nola egin azaltuko izut. Adibidez, nik 2212 hau ez dut nik kalkulatu, hemen pantailan agertzen den sum horrek egiten du batura. Berdina beste zutabe guztietan eta lerro hauetan. Hori nola egin dutuan azaltuko izut. Hortarako, adibidez, Ugaldetxo auzoko bozken batura egingo dut. Hortarako, gelaskan jarriko naiz, eta hemen dagoen baturaren ikonari emango dut, bale? Behin hor klik egin derakoan, berak momentu honetan hau jartzen du horretik bestatzuk egin dutelako, baina sum eta parentesi bat jarri eta tarteko hutsa utzi uzten badugu, ondoren hemen arrastratzen utziko dugu. Arrastratzen badugu berak H2 eta H8 arteko batura egiten du. H zutabe hau da, eta zutabe hortako bigarren elementu eta hau 8. Beraien arteko batura egingo luke era automatikoan. Berdeari eman, eta ikusten duzu zenbakia automatiko egiten duela. Hemen 82 beharrean 80 pasatzen badut, azpikoa ere aldatza zait. Berdina errenkadetan. Bertan sakatu, eta berriro ere aukenduko dut, parentesi artean jarri behar da formula, eta horretarako hauen batura egingo dut. Ikusten duzuen bezala egin du. Eta azkenik batura egiteko guztiraren batura egin beharko dut. Berdin du alderdi politikoka egin edo auzoka egin, beraz. Nik kasu honetan goiti bere egingo dut. Berriro ere hemen barruko ezabatu eta arrastratuz jodate banaiz, batenen batura egingo. Bale, horraino ondo, jada taulako balio guztiak baditut. Taulari itxura ere txukunago jarri aldiot, adibidez hemen lodidia jarrita, eta hemen ere lodia jarrita. Bale? Ikusten duzue hemen baturak egin ditu dela, baina formula gehiago ere badaude. Formula feixa honien baten badiot, hemen formula barra agertuko zait, eta hemen klik eginda askoz ere formula gehiago ditut. Berreketak egiteko, funtzio estadistikoak egiteko, adibidez, zein den zenbaki maksimoa, zein den minimoa, zein den batez bestekoa, aukera asko daude. Ez ditut denak azalduko, gehiagi direlako, baina jakin LibreOffice Writerren ere badagoela aukera. Calken ere, oraindik ere gehiago daude, baina hemen gure dokumentuan tabla txiki bat sartu nahi badugu, agian nahikoa da hauek aprobetxatzerekin. Jada tabla sortuta dugunean, bertako datuekin diagrama bat nola sortu azalduko dut. Horretarako lehenengo gauza, diagraman edo grafikan ze datu azaltzen nahiko dudan aukeratu beharko dut. Nik kasu honetan hauek aukeratuko ditut. Auzoak, bozkak eta alderdi politikoak eta abstentzio, guztira gabe. Behin hori egindakoan, hemen dagoan txertatu diagrama ikonaren gainera egingo dut, edo bestela txertatu diagrama, berdin egiten dute biek. Hor klik egin derakoan, leiho berri bat kargatuko da. Leiho honetan diagrama hori zemotetako izaten nahiko dudan azaldu beharko dut. Zutabeak izango diren, barra horizontalak, tarta motakoa, aria, marra, aukera ezberdin asko daude. Nik kasu honetan, iruditzen zait, datuak azaltzeko honena zutabeak direla. Zutabeak hauek ere itxura ezberdina izan dezakete. Eta gainera, 3D itxurakoak ere izan daitezke. Hau dena diseinuari dagokionez. Ondoren, zemotetako izaten nahi dudan zutabe hori, barra, zilindroa, konoa, piramidea, aukera ezberdina da. Ni barra bezala utziko dut eta hurrengoa sakatuko dut. Behin hori egindakoan datuen barrutia zein den. Nik zehaztu dut, aukeratu dudalako, baina hemen jarrita ere nahiko izango litzateke. Taula bat eta A bat H8 gelasken artean. Eta datu seria errenkadetan eta zutabetan azaldu nahi da. Orain hor lautziko dut, baina gero azalduko dizu ezin den ezberdintasuna. Hurrengo pausora joango naiz. Eta hemen propietate gehiago ditut, datu seria horiekin lotuta. Zutabe bakoitzak, ze datu hartzen dituen, eta horrelako gauzak. Hau ni normalean salto egiten dut, baina tabla zehatz bat egin nahi badugu, aztertu beharko dugu aukera hauek behar ditugun edo ez. Eta azkenik, tablari izenburu bat sartzeko aukera, azpi izenburu bat, x ardatzari izen bat, y ardatzari beste izen bat, z ardatzari beste izen bat, eta leyenda edo
izenburuak nun agertzen nahi dudan, ezkerran, eskuinean, goian edo beran. Nik oraingoz titulua bozkak auzoz auzo jarriko dut. Eta leyenda eskubian jartzen. Beraz, ja, 4 pausa bete dituenez, amaitu emango diot, eta grafika bat sortuko. Grafika honetan, hau da, leyenda, hemen ikusten dugu, alderdi politikoak hemen azpian jarri dituela, eta bozkako eta herrialdeak auzoak jarri ditula alde honetan. Alderantziz nahiko bagenu, lehen aipatu dudan leihoetxora bueltatuko naiz. Horretarako, diagrama motara joango naiz, ez barkatu, diagramaren aria talera joango naiz aurrena eta azalduko dizuet koloreak nola eman aldiren, bale? Ariari kolorea emateko, nik kolore bat aukeratzen badut, adibidez berdeska hau, ados ematen badiot, atzeko guztia berdea jarriko da. Aldiz, hau aukeratzen badut, diagramaren horma bakarrik aldatuko da. Jakin koloreaz gain ere, aukera gehiago badutela, gradienteak, irudi zet batzuk, bale? Ni koloreekin egingo dut adibidez, kolore hau eman nahi dio dela. Gusten zuen lehen horma guztia jarriela, orain bakarrikan atzeko zati hau. Irude ikuspegia ere badugu, hori aukera dut dago, eta datu barrutietara joango naiz, hau da azaldu nahi nuena. Datu barrutietan, datuak errenkaetan edo zutabetan azaltzen nahi dudan ikusiko dugu. Lehen alderdi politikoak zutaben azpian zeuden, orain errenkaetan jartza dut ikusiko dugu, nola auzoa jarri diren hemen eta alderdi politikoak hor nahastu egin ditu bi gauza hauek, bale? Gu ikusi beharko dugu, nola den esanguratsuagoa gure grafika. Urrungo atalak da, hemen tituloa sartzeko aukera dago, lehen aipatu dituen horiek, isa ardatzean, zeta ardatzean, tituloa jartzeko. Urrungo aukerak legenda edo leyenda aktibatu edo desaktibatzen du, hori kentzatu dut desagertu egingo da, eta urrungoa berriz leyendaren propietateak. Leyenda hortako elementue, leyendari fondo bat eman nahi badiot, edo letra tipoa handiago jarri nahi badut, edo karaktere efektu bat, marratuak, azpimarratuak, leyendako elementuekin zerikusia duten propietateak. Hau denak azalduta daude beste bideo batzuetan, baina hemen ere egin daitezke. Beraz, ados emate badiot, ikusten duzue, fondo more bat jarri diola eta letra pixka bat handitu duela. Urrungo aukera hauek, sarea agertzeko izango dira, bale? Boain ikusten duzue, horizontala aukeratuta gola, horretik agertzen diren marra horiek, vertikalak aukeratzen baitut ere, marra vertikalak agertuko zaizkit. Biak endu ditzaket. Urrungo gauza, isa ardatza, i ardatza, zeta ardatza, edo ardatz guztiei propietateak emateko izango da. Adibidez, isa ardatza bakarrik aukeratzen badut, isa ardatzako elementuak, adibidez, letra tipoa edo karakter efektua, kolorea, automatiko izan beharrean, berdea jarriko. Eta ikusiko dugu nola isa ardatzeko elementuak berdez agertuko diren orain. Besteak ez dira aldatzen. Nahi zenez gero, isa ardatza, i ardatza eta zeta ardatzeko denak aldatzeko, hemendik egingo nuke. Propietate berdina dira, baina denei afektatuko dira. Adibidez, dena morea jarri nahi badut, hemen aukeratuko nuke. Gainea izenburuak azpimarratzen nahi dut, azpimarratzen lodi batekin. Eta hemen ere bestelako aukera ditut. Marraren estiloa, marra normal bat izaten nahi dudan, edo adibidez, marrakatua. Aukeratuko dut, eta ikusten dugu, nola, propietate guztiak aldatu diren, bi ardatzetan kasu honetan. Zeta ardatza ez daukagulako. Grafika mugitzeko, kanpoan klik egin, eta ondoren esku honekin, gu nahi dugun lekuan jarriko dugu. Hemen ikusten dugu, grafika simple bat, zutabetako grafika bat, baina jakin edozein motetako grafika egin daitekela datu horiekin. Nola ez, tabla hontako datuak aldatzen badira, grafika ere aldatu egingo zaigu automatikoki. Oraingoz nik uste grafika honen azalpenarekin nahikoa dela, baina beste grafika bat nahiko bagenu, hortarako behar ditugun datuak aukeratu, hau da adibidez guztira bakarrik nahi badut, guztira aukeratu beharko nuke, eta alderdi politikoen izenak adibidez, eta orduan egiteko aukera izango nuke. Besterik gabe, espero dut, tablekin ere egite automatikoak nola egin, edo gutxienez egin daitezkela
argi geratu dela eta bertatik grafika bat nola atera ere ikusi dugu. Jakin grafika honek ere irudiekin bezala propietate ezberdin dituela. Adibidez nik hau, grafika erdian jarri nahi badut, erdira eramango dit, inguruan testua edo testu baten barruan sartu nahi badut, hemen propietate hauek izango nituzke, grafikari ertza eman, marrari, edo ertzari kolore bat, jakin propietate guzti horiek ere agertzen zaizkidala irudiarekin jolasten ari naizen bitartean berarentzat irudi bat bezala delako momentu honetan. Besterik gabe, hurrengo bideoan ikusiko gara. Ondo izan.